hartzeko parketan. Horrela behiak etxe badakate eta guk zaindu egiten dugu. Somorroak gure lagunak dira. Proiektu hau ikaskuntza eta zerbitzuaren markoan sortu da. Eta helburua izan da haurrak naturaren zaintzan inplikatzea, parte hartze aktiboa eta komunitatearen konpromisoa bultzatuz. Haurrak beren adinetik abiatuta prozesu osoaren gidari izan dira. Hementxe udal osoko bilkura aretoan gaude eta hasieratik oso gustora jaso genuen zuen ikasleen deialdia proiektuan parte hartzeko, proiektu komunitario baten parte hartzeko. Hernani herri hezitzailea da, parte hartzean ere asko egiten ari den azkeneko denbora hontan. Eta oso interesgarri iruditu zaigun proiektu hontan parte hartzea. Somorron etxeak herrian 3 parketan jarri ditugu, natura duen garrantzia ere hor azpimarra egin dugu. Eta proiektu hontan ikastolarekin bat egotea oso garrantzitsua eta estrategikoa iruditzen zaigun, herrigintza txiki-txikitatik hasten delako, eta hortan ere aurrerapausoak eman nahi ditugulako. Beraz, zorionak Aratz ikastolari eta ikaslei ere proiektu hontan hain gogotsu aritzeagatik eta udala bertan parte izateko aukera izateagatik. Mila esker.